Urriaren 14an egingo da Zizurkilgo 21. azoka berezia. Aurtengo edizioa berrikuntzaz beteta dator. Izan ere, azokaz gain aurretik hainbat ekintza antolatu dituzte. Alde batetik, bi ekitaldi izango ditugu ondareari lotuta eta beste aldetik, astea biribiltzeko azoka bereziaren 21. edizioa ospatuko dugu igandean urriaren 14an. Hain zuzen, emakumeek ondarearen transmisioan izandako papera agerian utzi nahi izan dugu. Zizurkilgo Plazida Otaino eta Asteazuko Mikaela Elizegi emakume bertsolariak ardatz gisa hartuta. Urriaren 10ean, emakumeak ondarea aletzen emanaldia egongo da Iriarte Kulturetxean arratsaldeko 7:00. Emakumeak, baserria, haziak, transmisioa nolabait ere lotu nahi izan ditugu. Bertan izango dugu Estitxu Eizagirre saioa gidatzen, eta gero bertxotan Unai Mendizabal eta Oiana Iguaran. Metafora polita egin dugu, uste dugulako emakumeak transmisioan izugarrizko garrantzia dakatela. Horrez gain, urriaren 13an, Plazida Otaino oroituz, emakumeen isilpeko emaria ikuskizuna izango da zimiterioan arratsaldeko 6:30. Plazida Otaino herritarra izandakoan figura, eta baserriko argia eskultura, bere garaian gorritik egindako eskultura, eta emakume baserritar guztien omenez egindakoak topo ingo dute Zizurkilgo plazan. Plazida Otainok bota zituen bertso batzun esketxak izango ditugu, Janire San Sebastian hemen herritarrak ingo ditu esketxoiek, eta gero Ahatik konpainiak 4M emanaldia eskainiko du. Eta bukatzeko Amaia Agirrek emakumeak bere garaian sortu eta isilpian gordezian bertso musikatu batzuk abestuko ditu. Azoka berezia igandean egingo da. Goizeko 10:30 aurrera, Teodoro Hernandorena kalean, Zizurkilgo baserritarren 5 postu eta beste 14 elikagai postu izango dira. Intxaur frontoian berriz, 21 artisauren lanez gozatzeko aukera izango da. Artisauek beren lanbidearen erakustaldia ere eskainiko dute. Artisauei urtero eskatzen diegu nola lan egiten duten erakusteko, postuan dauden bitartean. Baina aurten, berrikuntza gisa, 3 postutako artisauek prozesu osoa erakutsiko digute. Hasieratik bukaeraraino. Lantegiko tresna guztiak hartuta etorriko baizaizkigu. Igor Erzek, Forja, Igor Obesok, Beira eta Txikiola proiektuko kideek lioa nola lantzen duten erakutsiko digute. Horrez gain, iazko hildoari jarraituz, aurten ere ikusleak partaide bihurtu nahi ditugu. Haurrak eta gaztetxoak artisau eta nekazari bilakatu nahi ditugu. Horretarako azokan postua jarriko dute, zenbait artisau eta nekazari tailerrak ematen arituko dira. Beren lanbidearen nondik norakoa irakasteko.